Osasun publikoak hezkuntza materialak sortu ditu jarduera fisikoaren eta sedentarismoaren inguruan. Nafarroa bizikletan kluba aurkeztu du Fiturren turismo jasangarrikoa eta kontzienteagoaren aldeko apustua eginez. Nafarroko artxiboak 58 sarrera berri izan zituen 2023an. Martxoaren 8an eta 9an Gazteen Etxeak 8. Iruña Open 2024 txapelketa hartuko du. Rubik kuboa izango da eta 2024ko Europako txapelketarako puntuagarriak izango dira. Iruñak partaidetza prozesu bat egingo du Donapeako hirigintza garapen berriaren inguruan herritarren eta inplikatutako eragileen ekarpenak ezagutzeko. Proiektuak 5.000 etxebizitza eta parke natural handia aurreikusten ditu. Arantzako lurretan egin nahi duten Azkoa izeneko makroproiektu eoliko eta solasteko batzarra eginen da, Ortziral honetan arratsaldeko 6 herritan Ekaitz elkartean. Berako inauterietako igandean otsailak 11an, inuden eta artzainen desfilea eginen da eta antolatzen aritzen den Gure Txokoa dantza taldeak izena emateko aukera ireki du. Asteburuan hasiko dire Aurtiz Itxuren eta Zubietako inauteak. Osasun departamentuak Nafarroko osasun publikoko eta lan osasuneko osasunaren promoziorako eta politika guztietan atalaren bitartez jarduera fisikoa sustatzeko eta sedentarismoa gutxietzeko hezkuntza materialak eguneratu ditu. Jarduera fisikoa zure osasunerako triptikoaren bitartez gainera adin ezberdinetako herritarrentzako infografiak ere sortu ditu. Nafarroko Estatistika Institutuak elaboratutako eta Osasun Publikoak 2023 bizi moldeak jarduera fisikoa serie izendatuan aztertutako 2021 gizarte eta bizi baldintzen gaineko inkestaren arabera, 15 urteko eta gehiagoko herritar nafartarren 11% jarduera fisikoaren gomendioak betetzen ditu bere aisialdian, une horietan persona aktiboak izanik. Portzentaje horren banaketa ezberdina da adin multzoen arabera. 15 eta 34 urte arteko persona gazten artean 19% da. 35 eta 59 urteko adintartean 30%. 50 eta 64 arteko multzon 33% eta 25 eraino jaisten da 65 urteko eta gehiagoko personengan. Bertzalde, herritar nafarren sedentarismoroko joera, gaineko hobekuntza tarte bat erakusten dizkiguten bertzelako adierazleak ere ikus daitezke. Inkesta orokorraren arabera 16 urteko edo gehiagoko herritarren 83%ak batez beste 173 minutu eman izaten ditu egunero telebista ikusten eta 2021 herritarren eta etxe bizitzen oinarrizko ezaugarrien inkestaren arabera okupatuta dagoen edo ikasten ari den 16 urteko edo gehiagoko herritarren 23% soilik joaten da oinez edo bizikletaz bere lantokira edo ikastetxera, bere eguneroko lekualdatzetako batean behintzat. Zabaldutako triptikoa helduengana eta adinekoengana zuzentzen da eta jarduera fisikoaren praktikarako naiz sedentarismoa gutxitzeko gomendioak dakartza erresistentzia jarduerak indarra eta oreka lantzeko jarduerekin konbinatzearen eta sedentarismo epeak gutxitzearen garrantzia gogorekarriz. Bertzalde adierazpen hauek egunerokotasunean tartekatzeko zenbait adibide dakartza iazko Nafarroko gobernuaren mugitu kanpainan proposatu zen bezala. Nafarroak atzo ekin zion Fiturren parte hartzeari, Nafarroa bizikletan kluba proiektuaren aurkezpenarekin. Zikloturismoaren aldeko apustua da, turismo jasangarrikoa, ingurunearekiko errespetuzkoa eta osasungarria sustatzeko. Esnaola Kontseilariak Nafarroka estanda inauguratu du azoka hontan, turismoaren sektoreak 2023an Nafarroan izan zuen garrantzia azpimarratuz. Turismoa funtsezko zutabea da Nafarroko ekonomian, adierazi du kontseilariak. Gure erkidegoan barne produktu gordinaren 5,4% da eta enplegu osoaren 7,7% bata, ia 20.000 lanpostu sortuz. Datu horiek 2014ko turismoaren kontu satelitearen kalkulu zorrotzaren emaitzak dira.
Fiturren parte hartzeari dagokionez, kontseilariak nabarmendu du Nafarroa sektorearen ikuspegi zabal eta zeharkakoarekin aurkezten dela foru erkidegoaren eskaintza turistiko zabaltzea eta espezializatzea bilatzen duena. Zikloturismoaren aldeko apustua da nabarmenena, baina ez bakarra kontseilariak azpimarratu duen bezala. Kongresuetako turismoak, kiroletakoak edo kulturakoak ere potentzial handia dute. Nazioartekotzaren osagai handia dutelako, baina baita desestazionalizazionare eta gainera, inpaktu ekonomiko handiak eta Nafarroaren lehiakortasun proiekzioak dakartzatelako. Nafarroko Errege Artxibo Orokorrak 27 dokumentu funts, 15 pieza berezi, 5 famili liburutegi eta bilduma bat jaso zituen 2023an. Zifra horiek mugarri badira erakundearen historian, 1826an sortu zenetik, eta berretsi egiten dute Nafarroko dokumentu ondarea babesteko eta berreskuratzeko apustu irmoa. Dokumentu funts gehienak jabek emandako doaintzen bidez jaso ziren eta modu eskuzabal eta altruistan eman zituzten. Nafarroa arenan izanen den uztaileko nazioarteko hitzorduaren aintzinetik 2024ko Europako txapelketaren aurretik eta atariko gisa, Rubiken kuboaren 8. Iruña Open txapelketa eginen da martxoko 2. asteburuan, Gaztediaren etxeak antolatuta. Espainiako Speed Kubin elkartearekin eta Euskal Kubin elkartearekin elkarlanean. Gaurko 8an, txapelketako 64 plazetan izen emateko epea irekiko da eta erregistro ordenaren arabera beteko dira. Edizio hontan izen ematen dutenek puzzleren 8 modalitate ezberdinetan parte hartzeko aukera izanen dute eta puzzlea ahalik eta laizterren ebatzi. Kategoria bakoitzeko 3 onenek domina eta diploma bana lortuko dituzte, eta 3x3x3 modalitatean kubo klasikoa irabazten duenak, gainera, Iruñeko Openeko 2024ko irabazlea dela adierazten duen txapela. Parte hartzaile guztiek poster bat jasoko dute eta oroigarri gisa, eta gainera, txapelketa amaitzean merkatuko kubo onenen zozketa eginen da. Txapelketa Gaztediaren etxeko dantzaretoan Zangoza kalea 30an eginen da martxoaren 9 eta 10an, 10etatik ordubitara eta arratsaldeko 5etatik 9etara. Aretoak 8 lehiaketa mahai izanen ditu eta parte hartzaileek hoien inguruan eseriko dira kuboak ebazteko. Horrez gain kuboak nahasteko gune bat eta ikusleendako gune bat egonen dira, azken horretan nahi dutenek lehiaketa zuzenean ikusi ahal izanen duten. Donapeako hirigintza garapen berria diseinatzeko izapidek aurrera jarraitzen dute partaidetza prozesu bat osatuz, herritarrek eta inplikatutako eragilek espazio horren erabilerei eta zuzkidurei buruz duten iritzia ezagutzeko. Iruñeko udaleko hirigintza gerentziaren kontseiluak ezagutu du udal planaren aldaketa egituratzaileari buruzko parte hartze plana, auzo berri hori hartzeko beharrezkoa dena. Plan horretan 5.000 etxebizitza eta parke natural handia eraikitzea aurreikusten da. Partaidetza planak eremu horretako bizitegi eta 3. sektoreko erabilerei buruzko konsulta egitea aurreikusten du, baita aurreikusitako zuzkiduren eta berdegunen kokapenari buruzkoare. Halaber, mugikortasun aukerak eta gainerako auzoekiko loturak ere landuko dira oinezkoentzat, bizikletentzat eta ibilgailuentzat. Ildo horretan planak hainbat ibilbide aukera jasotzen ditu, Zaragoza etorbidearekin ibilgailuentzako bide baten bidez lotzeko, bidegorriarekin edo gabe eta aparkaleku plazekin edo gabe, eta oinezkoentzako konexioak Milagrosa eta Azpilagaina auzoarekin eta Kordobilarekin, Nafarroko Unibertsitatearen inguruarekin eta Iturrama auzoarekin. Helburua da parte hartze prozesu hontan parte hartu ahal izatea bai herritarrek oro har, bai garapen honen aldameneko bizilagunek baita inplikatutako erakunde publikoek, elkartek eta kolektiboek, eta Nafarroko Unibertsitate publikoak eta Nafarroko Unibertsitateak ere auzo berritik gertu daudelako. Arantzako lurretan egin nahi den Azkoa izeneko makroproiektu eolikoen kontra lanean segitzen du Arantza Bizirik taldeak eta zer egina badela iritzita 15ean behin bilduko dela jakinarazi du. Horrela, hurrengo batzarra ostiralean izanen da 6:30 ekaitza elkartean. Hitzordu horretan Arantza Biziri leloarekin eta makroproiektu eolikoen kontrako irudiarekin atera dituzten banderola horiak erosteko aukera ere izanen da.
€8 paratu dituzte saltzeko, eta ondoko egunetan herriko denda eta ostatuetan ere saltzen paratzeko asmoa dute. Berako inauterietako prestaketa lanetan ari dira. Otsailaren 11an izanen da inuden eta artzainen desfilea, eta antolatzen aritzen den gure txokoa dantza taldeak izen emateko aukera ireki du. Otsailaren 4 igande izanen da izen emateko azken eguna, eta horrela desfilean parte hartuko duten denek bete behar dute galdetegi bat, bai musikariek, bai dantzariek eta baita konparsako kidek ere. Dantzarien kasuan bikote bakoitzeko galdetegi bakarra bete beharko da. Otsailaren 11an karrikara atera aintzinetik otsailaren 6an, 7:30 eta 9:00 8:00 eginen dituzten saioak, ez gara pilotalekuan. Bazkarirako txartelak ere egun horietan erosten ahalko dira €21. Asteburua hurbiltzear bezala abiatuko dira Aurtiz, Ituren eta Zubietako inauteriak. Horrela, gaur hortzeguna Iturenen puska biltzea izanen da joaldunekin eta afaria ondoren. Aurtizen arratsaldeko 7:30 puska biltzea joarekin eta ondotik afaria. Larunbatea Ilbeltza 27an Iturenen ilunabarrean puska biltzea joaldunekin eta afaria, ondotik Izer eta Alabier musikariak eta Aurtizen 9:00 izanen da afaria. Igandea Ilbeltzako 28an Iturenen gosaria, joalduna puska biltzen ariko dira musikariek lagunduta eta ondotik bazkaria izanen da. Bazkal ondoan Andoni Mitxelena musika jotzen ganbaran eta behan olako taldea. Aurtizen ordubitan bazkaria elkartean, Ilunabar aldera puska biltzea joarekin eta ondotik afarea. Astelenean Ilbeltzako 29an goizean Gosaldu eta Zubietako joaldun, Mozorro eta Karrozeka Aurtiz bisitatuko dute, salda hartu eta Iturenera abiatuko dira. Desfilea eginda bakoitza bere herrira itzuliko da bazkaltzera. Arratsaldean musika izanen dute eta gauean afaria. Iturenen Andoni Mitxelena akordeolaria eta olako taldea ariko dira jotzen. Asteartean urtarrilako 30an goizean Gosaldu eta Iturendarrek Zubietarrei bisita itzuliko diete, Aurtizen geldialdia eginez. Salda hartu, desfilea egin eta bakoitza bere herrira itzuliko da bazkaltzera. Arratsaldean musika izanen da eta gauean afaria. Asteazkena Ilbeltzako 31 Zubietan kontuen eguna izanen dute, goizean puska biltzea eta gosari eginen dituzte eta arratsaldean joaldunak aterako dira. Iturenen bazkaria eginen dute Kristian akordeolariarekin. Aurtizen bazkaria eginen da, puska biltzen aterako dira eta afaria izanen da. Otsailak 3 larunbatean Iturenen kontuen eguna izanen da, eguerdian dantzak izanen dituzte eta herri kirol emanaldia. Ondotik ganbaran bazkaria izanen da Andoni Egañarekin eta Julio Sotorekin eta musika izanen da gauera arte. Aurtizen zarren afaria eta dantzealdia izanen dituzte akordeolariarekin. Otsailak 4 igandean Aurtizen kontuen eguna izanen da, bazkaria eginen dute elkartea eta inauteriak bukatuko dituzte horrekin.